Ez dugu bat egiten auzitegiaren erabakiarekin. Euskal presoen eskubideak aldarrikatzean, gaur egunean indarrean dagoen legedia betetzeko besterik ez dugu eskatzen. Udalak, demokratikoki onartutako erabakia izanik, preso dauden pertsonen eskubideak aldarrikatzen direla kontutan hartuta, eta indarrean dagoen legeria betetzeko eskatzea ez dugu inondik ere inora neutraltasun politikoaren urraketa gisa ulertzen. Urkijoren jarduna ere salatu nahi dugu. Gobernu delegari gisa duen karguaz baliatzen ari da, ez da okion ere muan sartzeko. Instituzioen autonomia zanpatzeko eta ukazioaren eta immobilismoaren aldarrikapena egiteko. Mehatxua eta presoen eskubiden mespretsutik konponbidearen aldeko jarrerak bultzatzera pasatzeko eskatzen diogu. Azkenik, euskal presoei dagozkion eskubiden errespetuaren aldarrikapenari eusteko gure borondate politiko irmoa adierazi nahi dugu. Gure herrietako herritarren gehiengo zabalaren aldarrikapena gure egiten dugu eta aldarrikapen horiekiko gure konpromisoa mantenduko dugu.